Venga. Nire argibidean, transistore bipolarra, 3. atala zan, eta hau ikusi dugu. Lehen egunean egin dituen eskematxoan, irakasgaian eskematxoan, han azaldu nintzen hasi behar ginela, osagaiak ikusten osagai berriak, elektronikoek, diodoa, transistore bipolarra hemen daukagu, urrengoa beste transistore hau izan behar zan, 4. ataleko MOSFET transistorea, baina hau saltatu egin behar dut. Proiektua egiteko garrantzitsuagoak direlako 5. gai hontako osagaia eta ikusi behar ditugun zirkuituak. Beraz, hauek ikusita bultatuko naiz transistore hortara aurrerago, hauek garrantzitsuagoak direlako. Denak bilduta daude elektronika analogikoa gai haundi potolo honetan, eta bertan ere, eskematxo horretan ere jarri nizuen. Hasierako osagai hau ikusi behar genituela, eta gero ikusi behar genituen nola egin, elektronikoki eragiketa aritmetikoak. Batuketak, amplifikazioek, derivazioek, integrazioek, pila bat. Eta horiek denak osagai horrekin egiten direnez, horrekin hasiko, horrekin jarraituko dugu proiektuarentzat garrantzitsuagoak direlako. Gainera, zuzenean lotzen dugu transistore bipolarraren azkeneko atalan, azkeneko aplikazioa berezi horretan ikusi genuena tensio amplifikazioan. Zirkuitotxo hau ikusi genuen nahiko azkar, tensio diferentzial bat edo sartu genuen hemen, eta aprobetxatuta B eta E arteko erantzun esponentzial hori, malda handi hori, gutxi gora bera kalkulatu genuen, horlaxeko irabazpena handi bat, VO eta VI artean. Bakarrik, lau osagai hauekin, eta intensitate bat hemen finkatuz, irabazpen handi bat. Gauza da, oraintxe ikusi behar dugun osagai berria, bere lehendabiziko etapan horrelaxeko amplifikazio bat dauka. Beste gauza batzuk ere gehiago dauka, ikusiko duze zirkuitoa adibide bat, baina hau dena esan da, amplifikazio handi horiek eta bar, 5. atalontako osagaia aurkeztu behar dizuet, amplifikadore, amplifikatzen duelako tensioa, operazionala. Osagai berria, kasu honetan, hau ez da egiten erdieroalekin, diodoak eta transistoreak bezala, baizik eta hau bera zirkuito potolo bat da, zirkuito oso bat transistorekin, resistenziekin eta bar eginez, egin da, baina bere Thevenin baliokidea edo funtzionalitatea hartuz, osagai bakar bat bezala erabili behar dugu. Ez da erdieroalekin egin da, baizik eta zirkuito bat, bier jarriko dugu adibide bat, bere nabiziko etepa horrelaxe delarik, amplifikadore operazionala, simboloa, oso simplea. Iruki bat, bi sarrerekin eta irteera. Plus, minus sarrerak. V plus, sarrera bat, eta V minus. Eta honen funtzionalitatea, hemen irteerako tensioan, VO, izan behar da, hemen zuzenean jarri beharrean, eredua jarriko dut. Tensio diferentzia amplifikatzea. Eta esan bezalau, zirkuito potolo bada, eta honen bere Thevenin eta baliokidak egiten baditugu, horrelaxe ikusi dezakegu. Zirkuito honen sarrera horrelaxeko zerbait izan behar da, baina bere baliokide resistentzia erabiltzen badugu, horrelaxeko erantzun baliokidea izan behar du. V plus eta V minus sarrerak, beraien artean, sarrerako resistentzia bat izan behar dute, V minus, R azpi. Eta irteeran honek egiten duena da, bi muturra hauen arteko tensio diferentzia amplifikatu. Eta hori irudikatu behar dugu, horrelaxeko mendeko tensio iturri batekin, dependientea, plus minus. Eta ematen duela, irterako tensio bat, irabazpen bat, K, horra dibidez, etapatxo horretan, K lareun inguru izango zen, K bider tensio diferentzia, V plus, ken V minus. Sarrera inbertsorea eta sarrera ez inbertsorea. Ez dakite, V plus, V minus. Eta ere bai, irterako erresistentziatxo bat izan behar du, R azpio. Beraz, osagai hau, barruko bere funtzionalitatea horrelaxe irudikotuko genuen, osagai baliokideak horrelaxe hartuko genituzke ere bai, jakin daudena zirkuito potolo bat dela. Ben, VO. Askotan erre, sarrera hauen arteko tensio diferentzia horri, tensio diferentziala esaten zaio, beraz, egiten duena da, amplifikatu tensio diferentzial hori. Eta hori izango zen. Simboloa eta egiten duena, sarrerako tensio diferentzia hori, amplifikatu.
Eta bene, zenbakitxoa jarri behar ditut hemen, gutxi gora berakoak. Horrelako osagaiekin egiten da, eta tipikoa da, edo eta, bueno, horrelaxik bilatzen da, hauen balioak eman behar dizkizuet. Sarrerako erresistentzia. Oso handia. Potoloa. Gigaumio baino handiagoa, da? Handiagoa, bai. Osagai hauetan, sarrerako erresistentzia oso handia izan behar dugu. Claro, horrek eragina izan behar du, hau erabili behar dugu zirkuitotan. Horren erresistentzia handia dugunez, intensitate bajuak eta bar, beraz oso garrantzitsua da. Eta hauek ere, fabrikatzerakoan nahiko errax. Errax den bezala horrelaxeko irabazpena lortzea, hau ere errax. Irterakoa, berriz, hau oso txikia. Osa, elektronikoki oso ezaugarri positiboak. Sarrerakoa oso handia, eraginik ez izateko atzetik dauden zirkuitoetan, eta irterakoa oso bajua. Honek ere, eraginik ez izateko urrengotan. Hau bajua ohmio batzuk ingurukoa. Ohmio unitate batzuk ingurukoa. Eta azkeniko parametroa egiten duena, K. Amplifikazio parametro hau. Hau ere, izugarri handia. K ere, 100.000-tik gora. Begiratzazue, hortxe, ja, lau osagaiekin, ja, 200-eko irabazpen bat daukagu. Hor jarriko bagenu beste bat, 200 bider 200, ja, hori, 4 izango genituzke hor. Hori, 160.000, ez, izango genituen, ja, hor lasiko bi etapa jarrita jarraian. Beraz, osagai honen ezaugarriak, hauexek, elektronikoki oso onak, bi hauek, hau altua eta hau bajua, eta horrelaxeko irabazpenak lortzea ere bai, osagai haukekin nahiko naturala, nahiko erraxa esan dezakegu, eta hauxe da, operazionalak egiten duena. Baina honek zertarako balio digu? Bai. R0. R0, irterakoa, outputs. Barkatu? Bai, V0, bai. Ez, barkatu, VD. Hauken hau, VD. VD. Ba, nik gutxitan erabiliko dut VD, baina tentsio diferentziala bezala ere agertzen da, barkatzazue. Hemen, K-bider VD, hemen irteeran, ez ere ez badugu konektatzen berdinak. Zerbait konektatzen badugu, zertxo baita eroriko da hemen, eta hau txikia izatea, bosona da, bi hauek berdinak, antzekoak izateako. Gauza da, hau zertarako da ona. Bi hauek oso onak elektronikoak izan dizan bezala, hau serien jarteko gauzak, baina hau, tensioak amplifikatzea bale ona da, horrelaxiko irabazpena handia izatea, eske handiegia. Sarreko tensioa baldin bada, voltio bat irteran ez dugu izan behar 1.000. Hau zirkuitu bada, bere elikadura da, eta asetuko zen. Ikusiko duzu, bi harrik ikusiko dugu. 0,1 voltio baldin badukagu, 1 milivoltio ere bai, 10.000 aplikazioa. 10 milivoltio, oza, gehiagi, zertarako? Oza, zerbait erraxa dena egiteko, eta gainera beste guztan. Fabrikatzen dugu horrelaxeko zirkuito bat, eta ateratzen zaigu bat, 1.000ko irabazpenarekin. Egiten dugu beste bat berdina, eta fabrikazio tolerantzia direla eta 150.000. Jodi. Osa, bi zenbaki handi, baina oso ezberdina berain artean. Eta beste bat egiten badugu, 200.000. Orduan, hau zertarako. Zergatik hau. Bale, orain adibide bat jarri behar dizuet. Hemen, izenburua, bueno, hor duzu, baina ez dut jarri behar, oraingoz. Eta adibidea jarri behar dizuet. Ia, asuntan, ia. Gure amonak eta aitonak, bere okuluan, badaukate zaldi baten irudia jarri behar dizuet. Adibidea jarri behar dizuet. Begira. Zaldi bat. Hemen guztana. Zaldi bat, eta gainera, hor Ramonak eta
elikatzen dute, eta izugarrizko zaldi gihartsua, muskulutxua, eta izugarri azkarra, oso azkarra, eta oso urduria. Oso urduria, oso azkarra. Eta hor dago lotuta, eta askatzen dugunean, horren urduria da, hasten dala korritzen eiro bat bezala. Eiro bat bezala. Gauza da, gune dugu erabiltzea hori karrerak lasterketak egiteko, eta lasterketak irabazteko. Baina, lasterketa batera, eramaten badegu, bera ateratzerakoan, honek ez ditu ikusten ez biurguneak, ez saltuek, ez zer egiten duena da, bere natura, izugarri korritzea superazkarra. Irekitzen dugunean, hoi ez dago kontrolik. Osa, Jesuk izan abiadura dauka. Berak. Indarra eta abiadura. Horun zer egin dezakegu? Horun amonari, galdetu behar diegu zer egin dezakegun. Eta hause, okritu zaio, amonari. Begira. Egin behar duguna da, erabili behar dugu. Zaldi honen gauza bere gauza positiboa, dala indar hori, eta erabili behar dugu, ia, saietzen dugun, nolabait, mina egiteko. Ia, begira, jartzen baldin badiot hemen lepoan zerbait mekanismo edozein gauza. Eta jartzen badiot atzeraka, hemen atzeraka, punta bat. Lepoan mugitzen hasten denean, mekanikusmo horrek egiten dio ipurdian mina. Tak, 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 mina egiten dio, baina ez asko, ez asko. Bagabiltza erabiltzen zerbait berea, bere positiboa, indar hori, abiadura hori, azkar korritzen duenean, azkarrago dua, eta mingaino. Banabil jartzen azkira, negatibo, oza, mina egiten. Eta gainera, aitonak ere esan du, bueno, ja, hau pixkatxo bate kontrolatzeko edo, bai, jarri behar diot hemen muelle bat, malgu bat, pues hauek gogorrago izateko, edo min gehiago edo gutxiago egiteko, pixkatxo bat hola kontrolatzeko zerbaitekin. Orduan, hau geldiri baldin badago, horrek ez diozer ez egiten. Zaren begira. Askatzen dugu, irekitzen dizkigu ateak, eta bizaldi hori hasten da egiten berea, korritzen atua makina. Eta hasten da korritzen azkarrago eta azkarrago, eta muginduarekin sentitzen ari da gero eta min gehiago. Gehiago korritzen badau, min gehixo. Baina oraindik aguantatzen dut. Segitu behar dut korritzen, baina, ostra, abiadura ontara, justo aguantatzen dut mina. Ez dut gehiago korritu behar, zeren min gehiago emi behar diet. Orduan abiadura ontara joan behar naiz, teke. Nahi badut azkarrago joan, aitonaren katxarro askatu, eta horren zaldi horrek, azkarrago, zer mina egin behar dira abiadura ondia gaurekin. Gelditxo joatea nahi badegu, hau gehiago ez dutu mina abiadura txikiagorekin egiteko. Bai, ez badauka zentzua, ez? Eta zaldia bera bakarrik kontrolatu dezakegu, bera dan zerbait positiboarekin, erabiltzen badegu negatibo bezala bere ipurdian. Eta hori, kontrolatzen badegu, lortu dugu abiadura hori kontrolatzea. Hau gabe, sin kontrol, nada. Baina berdira jartzen badegu, ostra. 50 kilometro dukotan hor ekilibrio daukat. Askatzen badiot gehiago, astutzen badiot, hogei, biurguneak hartzeko, edo saltoak egiteko. Aurkezten dizuet, berrelikadura negatiboa. Zerbait oso ona, baina gehiegizkoa, erabili dezakegu guk behar ditugun abiaduretara. Izan beharrean abiadura izan beharrean infinito, honekin kontrolatu dezakegu abiadura, 50 kilometro orduko, 20 kilometro orduko, min gehiago gutxiago eginez. Honekin berrelikadura hori doituz. Bale, adibide hau ez esan inori nik esan dizu dela, baina eske, hoi bera da, horretxe egin behar duguna. Demagun, zaldi hau, horrexeko zerbait dela. Sarreako tensio bat, honek amplifikatzen duela, VO, K bider VA, pila bat. 100.000, 150.000, 200.000, fabrikatzerakoan batek 1.000, beste 200.000.
Hau da gure zaldia. Eta hau ez da praktikoa. Baina, hau egin behar diogu, Amonari burutu zaiona, hartu behar dugu, berak duen zerbait positiboa, mendik hartu behar dut hau, tensio potolori amplifikatuta, hartu behar dut, sartu behar diot, atzetik, itxoenea hau marraztu. Sartu behar diot atzetik, eta sartu behar diot mina egiten. Hau dabil, amplifikatzen. Hau positiboa baldin bada, hau superpositibo. Hau negatiboa baldin bada, supernegatibo. Positiboa baldin bada, positibo. Orduan, sartu behar diot mina egiten, kentzen, negatibo egin behar dut. Sarrerako tensio bati, hau, honek jarretzen du positibo sartzen, eta hemen elkartu behar ditut biak. Sarreran daukadana, eta honekin atzetik sartzen diguna mina egiten. Mina egiten ari gara hor. Aitonari okurritu zaione muelle hori kontrolatzeko, hemen sartu behar dugu. Zuzenean sartu beharrean balio hau, pixkatxo bat murriztu dezagun. Tensio zatitzaile batekin, birresistentziekin edo, eta txikitu dezagun bazpare. Hoi erraxa da. Honen erdia nahi badugu, birresistentzia. Honen laurdena nahi badugu, birresistentzien arteko erlazio hori laurden bat. Orden, bai, pixkatxo bat kontrol zertxo baita izateko, jarri dezagun hemen beta, baina beta bat baino txikiagoa. Birresistentzia hori zatitzen. Zaldiaren ideia gabitzamen egiten, eta honek zer egiten du, aztertu dezagun. Aztertu dezagun. Zaldiaren ulertu dugu, ez intuitiboa da. Ia hemen, zer gertatzen den. Horain, aurrelaxe konektatzen badugu, honek jarretzen du egiten berea. Hemen daukagu, K bider UBA. Baina UBA da orain, hau ken hau. Jarri behar dut. UBI, ken, beta bider UBO. Pues zati bi, zati lau, zati amar, zati egun. Bat baino txikagoa. Orden, UBI, ken, beta bider UBO. UBO hemen, UBO alde batera jarri behar dut. Vale. UBO hemen adibidez. Hau bat. Eta hemendik dator plus K bider beta. Berdin, eta hemen geratzen da K bider UBI. Vale. Eta horrein hartu behar dut UBO eta UBI arteko erlazioa. Zirkuitu honen bere erantzuna. UBO, UBI arabera. Da, K, zati, bat gehi, K bider beta. Vale. Hauxe, kuazioak egiten baitugu hauxe. Amonaren ideia tonto honekin, hauxe. Baina, bagabiltza. Zerbait oso boteretsua berrelikatzen. Boteretsua. Begira. Izugarria handia. Matematikoki, zerbait izugarria handia bider beta, bat baino txikiagoa, baina ez proporzionalki ez da horren txikia. Zati bi, zati lau, zati amar, zati egunera ez da hileatu behar. Hau oso handi izan, berda? Gehi bat, matematikoki hori gutxi gora bera zenbaki berdina da. 1.000 zati bi, 50.000. Gehi bat, pensatzazue, bat hori oso txikia da zenbaki horrekin konparatuta. Gure zaldia horrelako, abiadura horrelako zenbakia duelako egin dezakegu hori. Eta horren begira. K zatika, daten da, eta hau, geratu behar zaigu, hau, bat zati beta. Eta zer da hori? Bat zati, hau. Demagun, hau, jartzen dugula zati bi. Hemen tensio zatitzaile bat birresistentziekin berdinekin. Zati bi, muelle hori, erdia. Hemen goindar erdia pasatzen dugula, oso erraz. Pues sistema guzti honen irabazpena, bi. Beta baldin bada
honen irabazpena, bi, egin dugu zirkuito bat, bere irabazpena dela, ez da 1000, da bi, hau bai dela praktikoa, bi. 10eko irabazpena behar dut, ez dakiz zertarako, nire aplikazioan, amplifikatzeko ez dakiz zer, bider 10 behar dut. Bale, pues jarri hemen bi resistentzia, kilomi bat eta bederatzika, edo behar duguna, beta baldima da, hauxe, oso erraz egiteko, zirkuito honen irabazpena, 10. Hau da, bagabiltza erabiltzen gure zaldi azkar hau, mina eginez joateko guk nahi dugun abiadurera. Hemen abiadura zen guk nahi genuena, izan beharrean 1000 kilometro orduko, irabazpena, izan beharrean 100.000, 2, 10, 100 ez dakite, elegatuko garen, 20. Eta hori dena kontrolatuta, bakarrik beta honekin, erabiliz gure zaldi giatsu hau. Berrelikadura negatiboa, aurkezten ditzuet. Hor YouTubeen badago, hau, burutu zitzaion ingeniariari joan den mendekoa zen. Oin dela utxe arte bizi zegoen. Eta beraz egun elkarrizketa bat azaltzen. Eta hau, burutu zitzaion lanera zijoanean, ez dakit autobusan edo zijoanean, paper xar bat atera zuen, hau egin zituen, eta hor duen burutu zitzaion momentu txorretan. Eta, anekdota tonto polit bat. Sakoazi bezala oso erraxa da. Hau gabiltzan abitzen. Egiteko erraxak, ezaugarri guzti hauekin, honen irabazpena kontrolatzea zaila da fabrikatzeko tolerantziak eta berdirela, orden egin ditzagun, handiak, eta gero berrelikadura negatiba erabili dezagun guk nahi duguna egiteko. Bale, hori ideia bezala. Hori nola egin dezakegu honekin. Zen laborategian hau izan behar dugu, hori da ideia, eta operazionalak berak ja badabil tensio diferentzial hau amplifikatzen, nola egin dezakegu amplifikadore operazionalarekin. Berrelikadura negatiboa, amplifikadore operazionalarekin. Ba horrelaxe. Begira. Hartu behar dugu gure amplifikadore operazionala, sartu behar digu tensio sarrera hemen, VI. Hau lurrera konektatuko bagendu, VO izango zen 100.000 bider tensio hau. Zera hau 0 baldin bada, hauken hau, VI ken 0, 100.000 bider VI izango zen. Hau ez marraztu, hau ez da praktikoa. Egin behar duguna da, hartu hau, zatitu, nola, zatitu bi resistentziakin, muile hori, gu nahi dugun bezala zatitzeko R bigoian. R bat, eta hau, bali hau, honen erdia, honen laurdena, hau erabili, onutza sartzeko mina eginez. Kasu honetan, ez dugu honen beharrik zeren amplifikadore operazionalak berak egiten du bi hauen arteko amplifikazioa. Orduan nahikoa izango zen sartzea irtera hori mina eginez muturrotara negatibo egin. Lortzeko, neurtu ezagun orain, zer gertatzen den orain kasu honetan. Honek jarraitzen du egiten berea. Amplifikatzen, hauken hau, pila bat. Hor negin zagun ekuazioak, osantzekoak atera berdira, baina orain ja bai, hau konzeptu bezala, eta orain ja operazionalarekin. VO ikusi dugu dela honek egiten duena. K, haundia, bider, hauken hau, bider. Bider VD, jarriko dut, V plus, V minus, berdin, V plus, da VI. K, bider, VI. Ken hemen daukaguna. Eta hemen zer daukagu, tensio zatitzaile bat. Begira, hemengo impedantzia da horren altu, hemendik intensitaterik ez dela joan behar. Beraz,
hau aztertu behar dugu tensio zati bat bezala, eta hemen izan behar dugun tensioa izan behar da VO, zati intensitatea, bider azpiko resistentzia, tensio zatitzailearena. Resistentziak berdinak baldin badira, erdia. Hemen kilomio bat, hemen iru, hemen laurden bat baldin badugu, totalaren laurden bat, hemen iru laurden, edo, balderantziz, hemen laurden bat, hau, bat zati lau. Osea, hau, bat baino txikiagoa da. Gure beta, kasu honetan hoiz izan behar da. Resistentzien arteko relazio hori. Bale, pues hau bera jarriko dut, bale, hor, ekuazioa, jarri behar resistentziak beta hori. V minus da, beta bider VO. Osa, egoera horretan ja, bagaude egoera berdin honetan. Hemendik bakantzen badegu berriz VO. Hemendik bat. Gehi K bider beta. Berdin K bider VI. Eta ekuazio berdinak geratu berzaigu. VO, zati VI, berdin. Zati bat, gehi beta K, gutxi gora bera, bat zati beta. Osa, operazionalarekin, aurreko atalean aurkeztu dizuedan ezaugarri hauekin, ez direla oso praktikoak, berrelikadura negatiboari esker, lortu ditzakegu praktikoak diren zenbakiak, amplifikazio zenbakiak. Elegante, Elegante, zaldiaren ideia amonarena elegantea da. Ez? Ikusi duzu berrelikadura negatiboa noiz baitean edo? Fisika nahiko garrantzitsua da. Eta zerbait positiboa baina gehiagizkoa, sartu mina egiten, eta hor, bera, horreka batera elegatzen da. Bai, zaldia, bai hau, bai, hidraulikan eta gauza askotan daude, ideia hori. Bale, hemen jarrituko dut. Oraindik berrelikadura negatiboa atalean. Izenburua. Berrelikadura negatiboaren oraindik gehiago dago. Berrelikadura negatiboan ondorioz izenburu xelebrea da, ez du esaten ikusi behar duguna, baizik eta begira. Hemen adibidez. Hemen, lortu dugu irterako tensioa amplifikatzea bider balio txiki batekin. Hau da, egoera praktiko batean, guk erabiltzen baldin badegu hau, sartu behar dugu tensio baju bat, kultibatukoa, eta amplifikatu behar da, bider bi, bider lau. Osa, egoera praktiko batean, normala da. VI finitua da. Finitua da, gu behar ditugun tensio baliokoak izan behar dira. Boltion, ez dakit, gure elikaduraren arabera. Berrelikadura negatiboaren ondorioz, honen ondorioz, lortu dugu eustea, gure zaldiaren abiadura izatea, ere bai, motela. Kasu honetan, irterako tensioa ere lortu dugu izatea, ez 1.000, izatea tensio hori bider bi, bider lau. Berrelikadura negatiboaren ondorioz, lortu dugu kontrolatzea, edo abiadura zaldiarena, edo irterako tensioa. Berrelikadura negatiboaren ondorioz, VO ere finitoa. Finitoa. Egoera praktiko batean, niri ez eman 1.000. Niri eman, hemen bolte bat sartuta, hemen 10, edo 20. Finitoa, hori bai. Argi da, ez? Kontrolatzea, gauza kontrolatzea nahi ditu, ez dugu nahi, bale? Finitoa, ados. Egoera berria. Gauza da, zaldia bera jarraitzen du izaten bera dana. Edota honek, nahiz eta hemen egon, honek hemen
jarraitzen du egiten, barruan, amplifikatzen sarrera hori, diferentziala. Pila bat, bider, pila bat. Bera jarraitzen du bidere 1000 egiten hau. Gauza da, kontrolatu dugula. Naiz tamen egon. Naiz hau finito egin. Bera jarraitzen du hau egiten. Eta orduen, hau finito egin badegu. Eta hau horren handia baldin bada, ia, jartzen badut VO orain finito egin dugula. Finitoa honi esker, finitoa egin dugu. Zatika, zeren horre jarraitzen du egiten berea. Zirkuito honetan, hau gertatzen nahi da. Zirkuito honetan, V plus, esken V minus da, zerbait finitoa zati 1000, edo 200.000. Osea, gutxi gora bera, zerbait txiki bat, ia, 0. Osea, zirkuito honetan, bi tensio hauek, hau, eutxi dugunez, tensio hauek, ia berdinak dira. Igura honetan, berrelikadu aldin daukagu, eusten nahi bagea. Eta hau, analiziak egiteko, zirkuitak eta ariketak egiteko, erraztu behar dizkigu gauzak pila bat. Zirkuito labur virtuala esaten zaio honi. Zeren da, 2 punktu zirkuitoan, tensio berdinarekin. Begira, hemen UBI, hemen ere. Hori da berdegurein ariketak egiteko. Eta ebazteko zirkuitoak. Hau gertatzen delako, zirkuito labur virtuala. Virtuala. Analizirako oso garrantzitsua. Eta ideia bezala, pues, hemen dikator. Analizirako oso garrantzitsua. Berrelikadu negatiboaren ondorioz. Vale. Analizikarako ere, oso garrantzitsuak izan behar dira, hemen hasieran jarri dizudan ezaugarri hau. Sarrerako resistentzia oso handiak dituzte amplifikadore operazionalak. Oso handiak. Guk erabili behar ditugun gure zirkuito praktikoetan, erresistentziak hauek baino asko zeba joagoak izan behar dira. Eta, hau izan behar da, horren handia horiekin konparatuta, analizirako ere hartu ditzakegula. Sarrerako hemengo intensitateak, zero. Honen ondorioz, hartu behar dugu analizitan, hau. Eta hau, honekin batera erreztu behar ditu analiziak pila bat. Gogoratzazue, hau da berrelikaduraren ondorioz. Ez baldin badago berrelikatuta, ez da gertatzen, Eta hau bai, hau ja bai da operazionalaren ezaugarriaren ondorioz, honen ondorioz. Igual, horregat pixkate aldentuko ditut. Analizirako bi gauza garrantzitsuak. Goiko hau, berrelikadura negatibaren ondorioz, hau bere ezaugarriaren ondorioz. Bosti. Ikusi dezagun, zer egin dezakegun, zer gauza praktiko gehiago egin dezakegun operazionalarekin, ideia honekin. Funtzioak, blokeak, zirkuitoak, ahorekin funtzioak, blokeak. Funtzioak, zagit. Hor, 11 bat jarri dut. Lehenbizikoa. Izenburua gero jarriko diot. Ebatzi behar dut, aztertu behar dugu, eta egiten duenaren arabera izenburua jarriko diogu.
No? VI, R bat, R bi. Hau da, hemen aztertu dugun zirkuitoa uste dute. Lehen egin dugun zirkuitoa uste hau bera da. Baina aztertu dezagun orain horrelaxe. Hemen egiten ari garen akatsa hurbilketa hori dela eta erresistentzia hori, hemen intensitate horiek mespretxatu dut eta bar, oso horre txiki izan behar da. Ikusiko duzu laborategian, zein ondo funtzionatzen duen osagai honek. Diodoak baino gehiago. Diodoak bazeukan hor kurbatxo bat, honek itzugarri ondo. Zirkuitoa baztertu behar dut, ikasi dugunaren arabera. Lehen da biziko guza. Konfirmatu behar dut, berrelikadura negatiboa dago. Begira, irteera ailegatzen da honutza? Nola bait? Gure amonak jarri dio hemen muile bat. Bai, ok. Horren ondorioz, hauxe gertatu behar zaigu. Eta horren ondorioz begiratzaz zein erraxa den. Hemen UBI. Berrelikatura negatibo horren ondorioz, tensio hau ipini behar zaigu hemen. Zirkuitu labur virtuala dela eta. Orduen hau UBI baldin bada nik kalkulatu ezaket. Intensitate hau. Eta hori egin behar dut. Intensitate hori da UBI zati erre bat. Bale, zatia baztertu dugu. Horein, hemen, nodo honetan, daukagu intensitate hau hemendik etortzen, eta beste ezaugarri hau hartzen badegu kontuan, barneko erresistentzia horren handia izan behar da, erresistentzia horiekin, erresistentzia praktiko horiekin konparatuta, hemendik intensitaterik ez dela behar. Beraz, intensitate guzti hau hemendik etorri behar da. Intensitate hori zautzen dut, eta beraz, VO, kalkulatu dezaket, horrelaxe, VI, gehi, intensitate hau, bider R2. VO da VI, hemenko maila egiten badut, VI, gehi, I, bider R2. I, bider R2. VI, I. VI, zati R bat, bider R2. Berdin. Berdin. VI, kentzen badut, bat gehi R2 zati R bat. Eta jartzen badut irabazpen bezala, zirkuito guzti honen irabazpena, bat gehi R2 zati R bat. Bat gehi zerbait. Bat gehi zerbait. Irteerako tensioa da, sarrerakoa, baina ondilloakoa. Eta positibo. Nik nahi badut bider bi egitea, jartzen ditut bi erresistentzia hauek berdinak, bat, bi, irabazpena bi. Nahi badut bider bost egitea, hemen 30 kilomio eta hemen 10 kilomio. Hiru bat lau, bider hau, amplifikazioa. Osa, nik aukeratzen ditudan erresistentziekin, egin dezaket nik nahi dudan amplifikazioa. Amplifikadore positiboa, orduen, zirkuitu hau. Dore, urrengoa negatibo batera berten ez, amplifikadore positiboa esango diogu. Edo ezin bertsorea, ez dakit, nola esan. Beste izenburu bat hemen. Beste izenburu batenako gorde, eta horintxe hau aztertu behar dut. R bat. R2. Zirkuitua antzekoa dirudi, baina ezberdina da. Orain VI ez dago konektatuta baizik eta hemen. Eta hemen golurra hemen. Hau bera aztertu behar dut, izenburua jartzeko. Konfirmatu behar dut, berrelikadura negatiboa daukagula. Irterako tensio hori elegatzen da hemen negatibura, nola bait. Bai.
ailegatzen da, ok. Hori dela eta bere elikadura negatiboa daukagunez, honen ondorioz, Hemengo 0 voltio hauek, ipintzen ditu operazionalak hemen. 0 voltio ditugu hemen. Honen ondorioz. Bagabitza eusten, irterako tensio hori finitua ginez, hau, mantentu behar direla berdinak. Hor, begertatu ez erraxa den honen hemen intensitatea kalkulatzea berriz. I, VI zatirre bat. Zatirre bat. Bestearen, baina orain arutza. Intensitate guzti hori hemendik ez da joan behar. Hemendik ez da sartu behar ezerrez. Guztia hemendik joan behar da. Tensioa horrela xerori behar da. Eta VO ikustazue. Hau 0 baldin bada, 0 ken I bider RB. Ken I bider RB. Berdin. I hori minus VI zatirre bat, hori da I bider RB. Begertzazue. Irterako tensioa da sarrerakoa negatiboa, bi resistentzia behin arteko erlazioa. Berriz, erabilitzakegu bi resistentzia, guk jartzen ditugun bi resistentzia nahi ditugunak, nahi dugun irabazpena lortzeko. Sarrerako tensio hori amplifikatzen gabiltza, baina kasu honetan negatibo eginez inbertitzen. Amplifikadore inbertsorea. Dore inbertsorea. Bigarrena. Eta zuek irakasgai honetan ikusi beharko dituzue zirkuito hauek bi moduta. Gai izan beharkatzarete, ebazteko, ni nahi bilden bezala, baina ere bai, adibidez ni laborategian eskatzen badizuete, montatu zirkuito bat edo sarrerako seinale bat bider 6 egiteko. Zuek izan beharkatzarete gai hori montatzeko, jakiteko. Hau behar dugula, zirkuito beharko genukela, zuek aukeratu beharko dituzuela resistentziak, hemen 6 izateko, bale? Gai izan ebazteko eta diseinatzeko. Proiektuan diseinatzen aritu behar gara. Pensatu behar dugu zer izan behar dugun eta zuk aukeratu behar dituzu horiek. Bi. Bahar matzago bi. Bat bi, hemen ez da? Bai, hau ezagatu dugu. Beste zirkuitotxo bat, eta horrela deitu behar gara hor. Hor geratuko zaizu ariketak egin da, izen burua gero jarriko dugu. Bueno, lehen bizi erraxen da jarri behar dut. Bai. Nola dituzue, R bat, V bat, V bi. Eta hemen, hasi. VO. R bi. Honen antzeko zirkuito bat. Honen antzeko zirkuito bat. Baina orain bi iturri sarreran. Bi iturri. Aztertu ezagu. Ebatzi. Berrelikadura negatiba, bai. Ok. Bai, hemen ailegatzen da, nora baita, ailegatzen da horretza. Mina eginez. Horren ondorioz, 0 voltio hauek, hemen. Hemen 0 voltio. 0 voltio horien ondorioz, hau kalkulatzea erraxa. I bat, I azpi bi, kalkulatu ditzaket, I azpi bat, V bat, zatirre bat. I azpi bi, V bi, hau zera denez, zati
R bat. V2 zati R bat. Bi resistentzia hauek berdina dira, Intensitate horiek ailegatzen dira nutza, onutza tira joan behar. Zertxo hori badago, baina oso txikia. Hor piko amper batzuk. Esan berdugu guztia mendik duala. Hemendik I totala dua. I totala da bi hauen batura. Bat zati R bat, bider V bat gehi V2. Aha, V bat gehi V2. Kirchhoff dela eta konfigurazio berezi honekin, zirkuitu labur virtual honekin lortu dugu bi intensitate horiek biltzea eta dago bi tensio iturri horien arteko batuketaren menpe. Bueno, vale, horrean, VO. VO izango zen, hau zero baldin bada, minus intensitate totala bider R2, pues egin dezagun, minus R2 zati R bat, bider V bat gehi V2. Zirkuito honek hau egiten du. Bere irteeran ematen digu. Bueno, bi resistentzia hauek berdinak izango balira, resistentzia guzti hauek berdinak izango balira, emango zigun tensioien arteko batuketa inbertituta. Batutzaile inbertsorea. Gainera, amplifikatu ezakegu nahi badegu. Egiten du batuketa eta gainera ematen digu aukera nahi badegu amplifikatu hori, baina berdinak izango balira batutzaile inbertsorea. Tatxan, hirugarrena. Bai. Bai, R bat eta R bat. R bat eta R bat. Berdinak. Izan beharko dira, pues, ateratzeko faktor komun. Bestela geratuko zen bakoitza erresistentzia ezberdinekin. Eta azkeneko bat eta atxeden egingo dugu. Beste bat, izenburua ikusiko dugu aztertu ondoren. Horain. Buruz egiteko mazpare begiratu behar dut. Bai. V bat. V2, R bat, R bat, keto, R. Uste dut R hor, R, hauek R, R bat hemen, VO eta R2. Ezberdina. Konexioak ezberdinak. Ojo kuidau hau egiteko. Jartzazue, ojo kuidau, ikasteko. Hemen oso erraxa izan da. Hemen zirkuito labur virtualak lagundu digu. Hau zero izan ez, intensitate hauek kalkulatzea zuzen izan da. Kasu honetan, ia, berrilikadura negatiboa daukagu? Bai. Ok. Hau, ailegatzen dauntza badaukagu. Bi hauek, tensio hauek berdinak dira. Baina hemen ez daukagu zero hemen dago. Tensio hau kalkulatu beharko genuke, sare honetan, hemen ipintzeko eta intensitate hauek kalkulatzeko tabar. Orduen, kasu honetan hau ez da horren erraxa. Egin dezakezu hemen mailak eta barratera, kalkulatu tensio bi hauen arabera, posibilitatea ez da horren zaila ere. Bi resistentzia berdinak izan da, hau izan behar da, bat zati bi eta bien batura. Baina, egiteko hau egin behar dugu. Erabili behar dugu principio de superposición. Euskaraz ikasi duzue zirkuitoak principio de superposición bai ez, bai ikusi duzue. Eta zer zion, principio de superposicionek? Aztertu behar dugu iturri bakoitzaren eragina zirkuitoan, aparte. Lehen da bizi, gainezaren principioa, euskaraz, aztertu behar du onena. Honen aztertu behar dut, hau baliogabetuta.
Orden hasieran praktikatzen gaudenean, zirkuitua marrazten da berriz, hau balio gabetzen da, zirkuitu laburtuta, baina nik ez dut egin behar. Ez zuzenan hemen kalkulatu behar dut, ia. Begira, hemen izan behar dut, hau balio gabetuta, zirkuitu hau. Igual marraztuko dut, bai. Hemen R eta hau lurrera. R eta R, eta V bat. Eta hau konektatuta, hor gaxe. Hau kentzen badugu ikusten duzu zirkuitu hori horrela dela. Ez? Ez dakit hau behar genuen egitea. Hemengo intensitatea ez dugun ezartu behar kontuan, honek ere ez du iragina izan behar hemen. Ezaugarri horri esker, zirkuitua lehendabiziko urratsan aztertzeko, tensio kalkulatzeko, V plus kalkulatzeko, V plus nabil kalkulatzen, zirkuitua egin beharko dut. Hemen ikusten duzu jarriko dut emaitza zuzenean. Intensitatea. V bat zati bi R, bider R. V bat zati bi. V bat zati bi daukagu hemen. Berrilkadura negatiboaren ondorioz, hau daukagu hemen. V bat zati bi. Intensitatea hau kalkulatu behar dut. Bai. I bat. I bat, norabide horrekin, V bat zati bi, zati R bat. Berriz, intensitate guzti hori, hemendik ez ziren denez joan, etorri behar da hemendik. I bat, pasatu behar da, R bitik. Eta VO, izan behar da, hemengo tensioa, V bat zati bi, gehi, intensitate hau, V bat zati bi, zati R bat, bider, R bi. Hau da, V bat zati bi, bider bat, gehi, R bi, zati R bat. Zirkuito honetan, hau kentzen badegu, VO da, hau. Sarrerako tensio horren erdia, amplifikatuta resistentzia horiekin. Horrein, aztertzen badut V biren eragina, zirkuito honetan, ikustazu egoera berdina izan behar da. Hau lurrera, konektatzen badegu, zirkuito hau honen berdina izan behar da, hemen V bi zati bi, ebazpen berdinarekin ikusi behar dugu VO dala, V bi zati bi, bider bat, gehi R bi zati R bat. Beraz, VO totala, da bi iturrien eragina dala. Hau, gehi hau, orduen hori jartzen badegu, bat zati bi fator komun, irabazpen hori ere bai, eta geratzen da V bat, gehi V bi. Hau da, honek egiten duena, bi tensioiek batutzen ditu, eta gainera amplifikatu ditzakegu. Erresistentziak berdinak badira, hau da bat gehi bat, bi zati bi, bat. Erresistentziak berdinak badira, batuketa egiten du. Beraz, hau da, batutzaile positiboa edo ez inbertsorea. Positiboa, Erne egon ebazpena horrela egiterakoan, gainezapen printzipioa erabilgarri izan behar data. Atzen txobat, eta jarraituko dugu.